1966ko irailaren 28an gaur taldearen lehendabiziko erakusketa izan zen Donostian Barandiaran galerian. Argazki hau da Arturo Delgado kartuta irikiera egunean eta bertan azaltzen dira Rafael Ruiz Balerdi, aita, ama eta Jose Antonio Sistiaga. 1960 inguruan, aitak goma zati handi bat topatu zuen Oria ibaian eta margotu egin zuen. Argazkian ikusten duguna eta azaltzen dira Mendiburu, Sistiaga, aitabea eta eskultura horren gainean polikromatu zuena geroa Mendiburu jarri du bere eskultura bat. 1962an frontoiatzen egin zuen mural, zeramikako mural erraldoia, 3000 piezaz egina, zeramikako 3000 piezekin. Eta bere garaia hartan udala galdetu zionea zenbat kobratuko tezun eta berak esan zuen zenbat kobratzen zuen Michelingo langile batek. Eta esatzen hoxe, nik hoxe kobratu behar dut. Eta hori urte bete zen zen lanean. Eta lan hortan lagundu zion Remigio Alkorta jubilatuak, batez ere labea martxan mantentzen hogeita lau orduz, etengabea izan labekadak egiten. Eta gerora igeltxua horman jartzen eta pixkat murala bea itxasten paretean egon ziren Jose Elortza eta Peio Muguruza bere lagun minak. Eta argazkia Antxon Elizegina da. Mila betziren da, 1962an, Artzabal baserrian bizi ginen, eta aitak erabiltzen zuen goiko ganbara, tailer bezala. Garai hontan, Antxon Elizegik atera zion argazki hau, eta ganbara irekia zen, eta ikusten dugu nola atzekaldean usurbile lortuta dagoen. 1963an, Josean Artzek, laino guztien azpitik eta sasi guztien gainetik poema liburuak argitaratu zituen. Aitak bertan txoriak margotu zituen. Argazki honetan, Jose Mari Zabala eta Josean Artze ez dokamairukeko partaideak azaltzen dira aitarekin eta Jose Mari Zabala berak eginako argazkia da. 1964 ingurukoa da, bertan Bixente Amestoi eta aita saltzen dira. Estima handia zioten elkarri eta gainera hainbat lan ere elkarrekin egindakoak ziren. Esaterako Lemoizen aurkako muraren erraldoia, orain ikusgai dagoena Bilboko Arte Eder Museoan. Argazki hau Kuban egina da, 1980ko apirilan. Eta bertan azaltzen dira Mikel Aboa, Rafa Giguren, Ruper Ordorika, Espegoiko Olea, Aita, Nekane, Tororo, Txelo Larretxea eta Aizkide Kubatarra batzuk. Argazki hau Kojimar herrian egina dago, hain zuzen ere Abanatik 7 kilometrotara dagoena. 1988ko goiz baten Txomin Txueka bisitan joan zitzaion Ataioko estudiora, eta argazki koloretsua egin zuen. Argazki hau Edurneko Txek egin zuen 1989an Gaintzako errotatxean. Bertan ikusi dezakegu nola ze espazio txiki edo murriztu erabilizu nahitak bere Gernika egiteko, baina nolabait ere asmatu zuen nahiko perspektiba eta distantzia edukitzeko. Esan behar da ere, bere garaian ez zula erabili eredu bezala Picassoren kuadroa bukatua, Gernika, baizik eta Dora Marrek egindako bozetoetatik bozetoak aztertzen osatu zula bere bersio propioa. Lehenengo aldiz Oiartzungo Pagoartean erakutsi zen, gero San Martingo merkatuan Donostian eta hori bitarten Bilbon. Eta orain uda hontan aukera aukiko dugu ikusteko Tabakaleran. Makina bat ordu pasa ditugu Buenos Aireseko Kafe Britanikon, oso gustoko tokia izan dugu. Eta argazki hau Carlos Barrobekio pintoreak eta bere lagunak atera zion 2006ko urtarrilean. Klaboaren diskoia guztien azalak margotu zituen aitak. Eta hemen ikusten zaie Ataioko estudioan.
2006an ateratako argazkia da, Lamiak ateratako argazkia. Azken neguak pasa izan ditugu Buenos Aireseko etxean, eta bueno, han autorretrato eta marrazki asko egin ditu, eta haien artean ba hiruko autorretrato hau dala 2010ekoa.